Zinemaldean ikusgai izanen ditugun bi dokumental interesgarria aurkeztuko dizkizuegu eta hemen dauzkagu beraien zuzendariak. Batetik Maider Fernandez Iriarte, zurekin Las Letras de Jordi ikusiko dugu eta zurekin Maili Barber Urpean Lurra dokumentalak. Mm-hmm. Bi interesgarri zer modu zaudete? Kaixo ondo. Ondo, bai, urduri, ez. Bueno, hasiko naiz pixka bat Mailirekin, ez da? Ze Maili mm-hmm. atzo estreinatu zen mm-hmm. Urpean Lurra dokumentala. Atzo gauean izan zen, gaueko 10etan Tabakaleran. Zer moduz joan zen? Pantaila handian ikuste hori? Ba, bueno, ikaragarria da, ez? Beti pelikula bat txikian ikusten duzunean gero handian ikustea, gainera nire filmak badauka artxibo irudi asko, orduan artxibo irudiak handitzerakoan iruditu zitzaidan, bueno, oso ederra esperientzia, ez? Hauek pantaila handian ikustearena. Eta artxibo irudi horiek dira Itozko urtegiari dagozkionak, lehenagotik egin zenuen 582 metroz goti, ez? Bai. Gaia berdina izanik, orain hau, zer duzu hor tarte hortan? Zer daukat leku horretan? Batetik bestera joateko, bai, leku horretan, ba, zu bertakoa azarela, hori bai? Ba, bata bestearengatik sortu zen, ez? Konturatu nintzen 582 metroz goiti ezin zuela sartu nahi nuen guztia sartu, ez? Labur metrai bat zelako. Orduan hortik sortu zen desira beste lan bat egiteko, ez da? Eta hor sortu zen Urpean Lurra. Urpean Lurra dokumental honetan, pertsona askoren ametsak, oroitzapenak eta daude, ez da? Horrek eramaten gaitu pixka bat garai haietara. Bai, azkenean, lehendabiziko filmean 582 metro hoietatik gora geratu nintzen, ez? Hori suposatu zuen, ba, zer urperatuko kota hori zen, zer urperatuko zen eta zer ez esaten zuen kota, ez? Eta honetan saiatu naiz, zinemaren bidez, urpean geratutako lurretara joaten eta galdera zen nola jo naiteke, ezta? Eta hor aurkitu ditudan materialak, artxibo irudiak, ametsak eta baita ere gaur egungo paisaia horren bidez goaz urperatutako lurrera. Tartean zureak. Bai. Zu bertan agertzen zara, bai? Bai, bai, bai. Zure ametsak, zure oroitzapenak nora eramaten zeintuen, ezta? Begiak itxita. Bai, amets bat da, izan nuen amets bat filmarekin hasi nintzenean edo norbaite kontatu zian amets bat eta orduan nik izan nuen amets hori. Orduan hasi nintzen pentsatzen nola ametsak banakotasunean gertatzen badira ere, kolektiboak ere izan daitezkela, ezta? Eta politikoak, ez? Eta orduan interesatu zitzaidan eta pentsatu nuen zergatik ez egin film bat honekin, ez, erraminta hau, tresna hau erabiliz, ez? Eta film hau izan da amets hoien eta oroitzapen hoien dolu bat, bakarkakoa edo zuk esan bezala kolektiboa, dolu antzeko zerbait? Ez dakit zer den, zer izan daitekeen dolua. Hitz egin dugu asko honetaz zonaldean, ez? Nola norbait hiltzen denean, badaukagula errituak, ez? Bai. Kolektiboki min bat aurrera eramateko. Baina leku bat deusestatzen denean, suntzitzen dutenean, nola egin kolektiboki horren dolua, ez da? Eta, bueno, horretaz hitz egin dugu, ez dut uste filma dolu bat dela. Izan daiteke hasiera puntu bat, ez? Gainera, hori, luzerako doan zerbait da. Gero bakoitzak bakarka egin beharko lukeen agian, ez? Baita. Horrek ematen dizu abia puntu. Baina filmak egiten duena eta zinemak egiten duena da esperientzia pertsonal bat kolektibizatu, ez? Eta orduan badauka indar honek filmeek hori orokorrean, uste dut. Bai. Bai. Maider, zure kasuan bihar estreinatuko da, ez? Asteartean? Asteartean. Asteartean, Las Letras de Jordi. Gogoz? Urduri? Nola zaude? Bueno, tarteka, bai. Batzutan gogoz, beste batzutan beldurrakin, eta urduri, ba, uste denbora osoan nagola, bai. Las Letras de Jordi, Jordi du protagonista, bai? Bai. Nola iritsi zinen Jordiren gana? Nola ezagutu zenuen Jordi? Bai, ba, hasiera batean, bueno, abia puntua zen Lurdeseko santutegia. Ara? Nik Bartzelonara bertara jutera erabaki nuen, master bat egitera, eta masterrean proiektu bat aurkeztu behar nuen. Eta garaia hartan ez nuen ideia hola pelikula bat egiteko ideiarik, eta bidaltzerakoan ba, okurritu zita mirariei buruzko historio moduko bat kontatzea. Bai. Eta orduan ikerketa hasi nintzenean, ikertzen hasi nintzenean, Bartzelonako Romez talde bat ezagutu nuen, eta bereekin jarri nintzen harremanetan. Eta beraien bilera batzuk filmatzean topatu nuen Jordi, hor iruditan, ez? Etxera bueltatu nintzanean eta irudi horiek ikustean, bapatean berarengan jarri nuen harreta, eta segituan ba, berarengan ajun nintzen
Mirariei buruzko dokumental alde batera utzi, Lurdeseko ideia hura utzi, bai. Eta Jordik eraman zintuen orduan. Hori da, bai. Gero, baldintzatuko zaitu agian, zuere ezitzaile ere bazarela? Esango nuke baietz, bai. Bai. Bai, kuriosoa da hori, hasiera batean agian erretratatu nahi nuen azan espazio bat, eta ni pertsonekiko distantzia izugarri bat zegon, baina nahi gabe, ez dakit, ba, nire izkutuko borondate batek eraman ninduen urbiltzera, eta azkenean pertsona baten inguruko erretratu bat egitera. Lan honekin ikusmira berriakeko saria jaso duzu? Bai. Horrek lagundu dizu, zertan lagundu dizu? Beno, ba, lehenik eta behin ilusio handia eman zidan, ez? Eta horrek indarra mate dizu, ba, aurrera jarraitzeko. Gero ere, postprodukziorako sari bat zen, orduan praktikoki, ba, ekoizpenaren zatitxo bat, bueno, ba, kubritzen zuen. Eta horri eskerrere esango nuke, ba, urrengo diru laguntzak etorri zirela, ez? Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza, eta besartu zen berandugo, eta gero ika, eta... Orduan ateak zabaldu zizkizun, eh? Hori da. Ekoizpena aipatu duzu tartean. Bai. Senyori, senyora, ekoiztetxearekin lan egin duzu, zer moduzkoa izan da, lan hori? Ba, oso ona, Leire Zinemaldian ezagutu nuen, duela urte batzuk, ikasten nahi nintzen bitartean, beraekin egin ditun praktikak, eta ia esan nire lan esperientzia hoberena izan zen, ez oso divertigarria eta oso gertuko tratua izan genuen, eta arretz geroztik lagunak egin gera, eta bueno, lagun batekin egin dut lan, orduan, pues, placer bat. Claro, errezago, ez da? Bai, asko zerrezago. Maiderrek aipatzen du, sariak bide eman ziola, finantziazio hori lortzeari eta harreman berriak sortzeari zure kasuan, Nafarroko gobernua daukazu laguntzaile bezala, Artozkiko udala ere bai, okeroz banaiz, ez? Artzibarko udala. Bale. Bai. Eta zer moduzko bidea da finantziazioarena horrelako lan bat egiterakoan? Bueno, nire kasuan ez da goa inbesteko finantziazioa, azkenean nik ekoizi dut, ez? Ni izan naiz nire ekoizlea, orduan Bai. Bai, eskatzen dituzunean diru laguntzak zure buruarekin, gero adibidez, zuk ezin duzu kobratu. Ez, ja. Orduan, nik inbertitu behar izan dut dirua lan egiteko, ez? Orduan, bueno, ez dakit errepikatuko nukeen esperientzia, ez? Azkenean, pues, bai, izan bueno, da... Bueno, zuk esan duzu, artxiboko irudi asko agertzen direla ere, bai? Bai. Eta orduan, hortik agian, finantziazio behar handi hori ez izatea, ez? Bai, egia da. Osa, azkenean ez da hainbesteko, osa, ez dut hainbeste diru gastatu, ez zen hain garestia filma, ez? Nahiko xumea zen, ekipo oso txikia zen, baina bai, urrengo proiekturako pentsatzen dut, pues, ez dakit beste produktora batekin asoziatu, edo horrelako zerbait, ze azkenean... Beste planteamendu bat, bai, ez da? Bai, ze gu zerbaitetik bizi behar dugu, claro. Eta bestela, inago bestela batzuk egiten, film hauek egiteko, claro. Eta orduan, bueno, kriston lana da hori. Aurreko film laburra, 582 metroz goiti hori, bai. Zineklubetan eta egon zen. Hau, nora joanen da, herritarata joanen da? Ba, urpean lurra? Bai, ez, eskatuko didatela ere, ez dakit, orain jaialdi batzuetara badoa. Begira hori galdetu behar nizun. Hemendik aurrera, datorren astean Alkantzez eta kurtozirkuiton egongo da, zuere Alkantzezen egongo zara, ez da? Eta gero, bai, neguraldera, ba, imaginatzen dut eskatuko didatela, ba, zonaldeko udaletxetatik, eta bar, eta... Bueno. Mugituko da, eta ikusiko dugu, ikusteko aukera izanen dugu, batean edo bestean. Bai. Maider, zure kasuan, zinemaldia eta gero, bueno, aipatu duzu zerbait? Bai, Alkantzezera doa, eta hortik Xixonera ere, hango festivalera. Eta, bueno, baditugu, espero dugu ere, berak bezala, ba, beste tokitan egotea. Eta uste dut, 2008ko lehenengo hilabetetan zinemetan egongo dela bueno. Egun batzuk. Juhu, ara bedarek esaten du, ongi, pantalla handian ikusiko dugu beraz. Bai. Eta beste proiekturik eskuartean baduzue? Bueno, bai, hola oso astapen puntuan ez, baina bai, badaude horri deia batzuk. Bueno, aurreago igual itzengo dugu. Oraindik ezin da orduan desore aurreratu, ideiak dira. Ba, ninabil, punto de vista jaialdian, ikuspuntu jaialdian, Iruñan irabazi nuen X Films saria. Eta orduan, sariak diru kantitate bat ematen zute, eta aurrengo urtean aurkeztu behar duzu lan bat. Orduan, martxoan aurkezten dut lan berria, Rojo, izena du oraingoz, eta 16mm egin dudan film bat izango da. Okay. Bai. Bueno, horren pendiente ere egonen gara, orduan. Eta zinemira edo zuzendari berriak ataletan eda saririk irabazteko aukerarik?
Ez dut uste. Bueno, maitatu behar dugu gure burua gehiago. Hemen egotea sari handia da, egia san. Bai. Eta, bai. Gustora hartzen den kontua, ez da? Bai, bai, bai. Eta pelikulak ikusteko aukerarik, goza bada zuen lanekin bertan egotea, baino gainontzeko lanak ikusteko aukerarik baduzue? Nik atzo berea ikusi nuen. Eta zuian entzaraste artean bai, berea ikustera. Sarrerak baditut, orain dela egun batzuk, bai.